da ongi etorri 2025ko uztaileko 30ko udalbatza. Gai zerrendan 7 puntu ditugu, baina 6garrena adostu deu, naiz da pleno honta ekarri hasiera baten adostu deu iraileako utziko deula. Orduan 6 puntu izango dira. 6garrena utziko deu iraileako. Bueno, orduan lehenengo puntuan akten onespena, ekaineko 26ko aktan zehoz esateko, zuzentzeko, ez, aurrea. Bigarren puntuan, 2025ko ekaineko alkate, hirigintza eta jendarte alorretako ebazpenetan, dakau 221-etik 226-ra 226 ebazpen alkate ebazpenak, hirigintza ebazpenak 107-tik 120-ra 14, eta jendarte alorrekoak 58-tikan 76-ra 19 ebazpen. Hemen zehose aipatzeko? Bai. Aparkatu. Alkate ebazpenetan 221 eta 228, bai barkatu, 221 eta 228. Horrek informaziorik zerren inguruan diazen edo? Bada 2023ko uholdiak egon zidanean Pinaste inguruko inundazioetan hango zea bat lokal bat inundauzala eta horri buruz, nahi badezue gero geixo aztertu, emango da informazio geixo, bileran baten, baina hori da. Eta beste bat ere da, istripu bat egon zan, eta horren kontuakin, baina emango ditugu zehaztapen geixo. Eta gero, berriro, alkate ebazpenetan, 258. Egainean aparkalekuen inguruan? Bai. Eta hor doakatz bat, hori ere hobeto azalduko deu, ez da iban nahien gai hori azaltzeko, eta nik ere ondo gaur galdetu dut, baina hor ez da obra zerbitzua, bai, ez da obra kontratua, da zerbitzu kontratu bat, neukera puntautanakan. Eta da, egaina aparkalekuko legalizazio batei buruz, baina emango dira azalpenak zehatzo. Eta hurrengua, 259, Satueran hondartzan konponketak, hurrengo, horre... 259? Bale. Justo ondoren dagoana. Bai. Horri ze obra diesen? Konponketak mularrinak zeintzu dira, mularrinak... Hau da, Saturraranen indian egokitzapenak, lurra ondo jarri... Hondartzan? Bueno, hondartza albuan, aparkamentuko hortan. Bai, azkenean autokaraban antzeko lekua jarri, postiak eta hori dana. Bale, oso ondo. Bale, oso ondo, eskerrik asko. Ez. Bueno, aurrengo da orduan. Udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintza, hor nik aipatzeko, ez da, udal jarduera, baina nahi deta itxatu. Gaur atzaldian, plenua amaitzen deunean, eukiko dugu hemen Trofteinkeko taldiai harrera, badakizu honek urtero etxen deuela, aurrera ematen deuela beuren proiektua, 28 erten zegoen Zierbenatik, eta uztaian bixan Donibane Loitzunea jauko dira, eta gaur mutrikutikan pasau dira, jaudia, eguardixan, hemen pasauko dugu gaba, afalduko dugu arko gainean, da gero kiroldegian pasauko dugu gaba, eta oan 8 harrera bat goizegu, urtero bezala. Eta saioa, zeo zedakazu, ez da? Atzalde ondan hoi, pasatu dira malen jaixak, beste urte batez ekitaldi ezberdinez betako jaixak izan dira, dantza, musika, parranda, herriko hainbat txokotan eduki ditugu. Orokorrean ondo jundia jaixak eta ikusi dugu herritxarrak disfrutatzen egon diala. Udaletik nahi dugu eskerrak eman jai hauetan lanian egon dian langile danai, bolondrez danai, eta batxa gitaragua osatzen eta antolatzen parte hartu dezuen herriko elkarte ezberdinai ere. Baitxa ere aipatzekoa bizixo jai konpartzak eindako lan ederra urtengoan ere. Hala ere, ez diadanak ere bai berri hononak, aurtengoan ere eduki ditugu jarrera desegokisak herrixan malen jaixetan, eta horren ondorixua izan dira, gabeko urtutan eindako ganberrokei ezberdinak, burruka ezberdinak, eta udaletikan espero duguna da aurrengo urtetan
urrengoko jaixetan gertaera hauek zerrepikatzia. Behin malen jaixa balorazio txiki hau egin da, nahiko neuke aipatu kalbaixuei buruzko gauzatxo bat. Aurreko urtean Pinastei eguneko sokamuturrian aldaketa bat egin ginuen, eta jendia galdezka eta galdezka do, ia urtengoan Pinastei eguneko sokamuturra zela izango den. Orduan tartea hauxe hartuko dut erabakisa azaleratzeko eta pixkat azaltzeko erabaki hori nundikan nun oinarritxuta hartu den. Esan behar da erabakisa herritxarran iritzixak untan hartu dela. Dakizuen bezala asko idazkenean galdetegi bat zabaldu zen, herriko jaixak eta udako kulturekitaldi ezberdinak baloratzeko. Galdetegi horretan 374 lagunek parte hartu zeuen, 369 lagunek galdetegisa internet bidez bete zeuen eta 5 lagunek eskuz. Galdetegi horren emaitzak udaltaldian aztertu ditugu, batzordian ere bai zabaldu dira, bertako erantzunak ere bai malen jaixetako egitaraua osatzerako orduan kondutan hartu dira, komunak gehitzia adibidez, erromeri batek hartzia, ze jendeak aipatzezoan erromeri falta zagoala malenetan, talde famatu baten kontzertu baten mantendu da, dantza ikuskizunak ere ondia. Eta kalbaixotara begira ere bai, egitarau ere osatzen gabiz, eta egitarau hori ere antolatzeak orduan hartu da kontutan bertako emaitzak. Esan behar dut, galdetegixan erantzunak ez diala publikatu, naiz eta zuek eukide zuen eskura erantzun horiek, eta gehiemat ez dira publikatu jendia zagualako zain galdera konkretu baten erantzun nahi. Zala, sokamuturrari buruzko galdera horren erantzun nahi, eta ez dugu nahi esan hori kaleratu malenak pasatu arte. Orduan, behina malena pasatuta, horren berri emango dut. Esan behar da, 2023ko galdetegixakin konparauta, sokamuturra orokorrian hobetu baloratu izan dela, aurreko 2023ko galdetegixakin alderatuta. Eta 2024ko galdetegixan, baina aldaketa hori egin da gero ere bai galdera konkretu bat sartu zen, esaten zoana, zer iruditu zaizu aurten Pinastei eguneko sokamuturraren ordutegiaren aldaketa? Erantzuteko 3 aukera zen, bat ondo, beste bat gaizki, eta beste bazan ez dakit, ez dut erantzun nahi. Eta gero, aldaketa gaizki irudituz gero, nola antelatuko zenuke egun horretan sokamuturra, hori galdentzen zen ere bai bigarren galdera baten. Orduan, erantzunak esango dituzte zeintzuk izan dian, galdera horrei erantzuten, ez dakit ez dut erantzun nahi, 7,7 erantzun zoan, beste 6 batek gaizki erantzun zoan, baina arrazoirik ez dugu idatzi, eta 100 handixenak, hau da 159 erantzun zoan gaizki, nahi doalako lehen bezala izatia. Hau da, nahi doalako eguerdixan sokamutur bat eta arratzaldian beste sokamutur bat. Gero beste 10 batek, 10,1 batek gaizki erantzun zoan, baina ez lehen gora bueltatu nahi doalako, baizik eta sokamuturra kentzian aldekua dalako. Edo sokamutur bakarra ipintzen bada, 2 ordukoa ez izatea, baizik eta ordu betekua nahikoa dala ipatzen da. Eta 26,5ak baloratzen dugu ondo aldaketa. Orduan, guk ikusten duguna da bildutikan 100 erdixak isa argi eta garbi esan doala, esakola ondo iruditzen sokamuturra arratzaldera bakarrikan pasatzea eta nahi deuela lehen bezala izatea, eta gehien bat iritzi edo 100 handi hori kontutan hartuta, erabaki duguna da aurtengoan aurreko urteetan bezala jarraitzia, eta sokamutur bat egongo da eguerdixan, eta beste sokamutur bat egongo da arratzaldian. Argi zakaguna zen, galdetegisa behin zabaltzen zen momentuan, eta aldaketa hori etxe zen momentuan, iritzi hau ezin ginula alde batea laga, eta erabaki dugu iritzia kontutan hartzia, eta aurreko urteko aldaketai
kentzia eta berriz atzea bueltatzea lehengora. Horixe. Bale, aurre ingo dugu orduan, 3. puntuakin. Izenpe berezko bitarteko gisa hartzea, Inarrek emango ditu azalpenak. Bueno, saiatu ingo nahi azalpenak ematen, ze ez da gauza oso erraza. Bueno, hau gobernantzan emantzan honen inguruko informazioa, Eudel elkarteak egindako gomendio bada, eta hori jarraituz dakarkigu hemen udal batzara. Kontua da, puntu honen funtza da nolabait kontratazio araua eta 40/2015 administrazio publikoen legea betetzeko izenpe berezko bitarteko gisa izendatu behar deula. Orduan, hau dator goiti dator, udeletik, eta nolabait izenpekin gure bitarteko propio izendatzeko udalbatzak onartu behar du, legiak hola esartzeulako. Ez dago beste gauza gixo, ez da gizarbait dakazuen honen inguruan. Ez, bueno, bozketa ingo dugu orduan. Izenpe berezko bitarteko gisa hartzeko aldeko bozkak. Hau batez onartuta. 4. puntua ere Inarrek azalduko digu, udal enplegatuen ordainsarien igoera 4/2024 dekretulueko 6.2 artikulua. Bueno, hau berdin gobernantzako batzordean azaldu zen, Eudel elkartetik datorren beste jarraibide bada, eta udal langileen ordezkariekin adostasuna erakutsi dute. Orduan, bueno, nolabait aurreko lanketa dana egin da. Lege honen funtza hau da, ordainsarien igoera baldintzatuko duen kontua da 2022, 2023 eta 2024 urteko KPI-in aldaketa baturak, eta 2022, 2023 eta 2024 urtetako ordainsari igoera fin komentatuak behaien arteko diferentziak kontutan hartuta, inek bere datu ofizialak atea zituen 2025ko urtarrian 15, eta horiek kontutan hartuta 2025ko uztailean batean ministro kontseiluak 0,5ko igoera gehigarri bat aplikatzea onartu zuan. Ondorioz, gaurkoan honea dakarkiguna da udal enplegatu publikoan ordainsarien ehuneko 0,5ko gehikuntza osagarri hori onartzia. Ikusten zuen bezala da, bueno, ministro kontseiluak onartua, baina gero guk geure langileei igoera hori aplikatzeko ere, udal batzatik onartuta pasa behar da. Zerbait dakazue? Bale, orduan, bozketa ingo dugu hemen ere. Udal enplegatuen ordainsarien igoeraren aldeko bozkak. Hau batez. Aurre jarraitzuko dugu, 5. Eskola kirola egitasmoari buruzko mutrikuko herri itunari atxikitzea. Aitorrek emango digu azalpenak. Bueno, atzalde honetan nahi. Mutriku eskola kirolaren herri itunari atxikimendua. Bueno, bai esan atxikimendu hau edo itun hau burutzeko lan askoen dela. Lan askoen da, bai kirol maixan, bai kirol batzordian, eta, klaro, esplikatzia hola ahoz eta detaileak zehaztu gabe, pentsaturetena da, idaztia, ez? Gauzakin ez astutzeko. Oso garrantzitsua da itun hau, bai guretzako, bai kirol taldientzako eta guzteu herrixantzako ere bai. Gaur 2025ko uztailaren 30an, ofizialki atxikimendua eman nahi diogu Mutrikuko eskola kiroleko herri itun dokumentuari. Mutrikuko eskola kiroleko gipuzkoar ereduen oinarrituta, babes osoa eskainiz, esan Mutrikuko herria lehen herria izan dela Gipuzkoan itun hau garatzen eta eredu garela. Bere balioak eta helburuak ezinbestekoa dira. Herriko kirolean oinarriak sendo sustraitu eta saretzeko. Udaleko alderdi eta herriko eragile guztiek hau batez bai
esan diogo Gipuzkoako eskola kiroleko disiplina anitzeko ereduari. Haurra, erdigunean jarrita, bere garapen integrala, ekitatea, aukera berdintasuna eta beren eskubideen babesa jomuga bezala babestu nahi dugu. Kirol eragile guztiek aho batez adostu bezala. Parte hartzea eta hezkuntza lehenatzi nahi dugu emaitzen gainetik. Haur eta gazteen ongizatea eta segurtasuna bermatu nahi dugu ezerren gainetik. Genero berdintasuna eta aniztasunaren errespetua sustatu nahi dugu ezerren gainetik. Kirol jarduerak eskuragarri eta atsegin bihurtzea dugu helburu, ezerren gainetik. Elitismorik gabe, kirola egiteko aukera unibertsala izango dela bermatuz, guztiona eta guztiontzat. Eskola kirola ikasgelatik haratago esteko espazio paregabea dela ulertzen dugu. Eta horregatik gure laguntza eta lankidetza eskaintzen dugu etorkizuneko belaunaldiek kirolaren bidez balio sendoak barnera ditzaten. Herrian dugun ondasunik handiena sortua eta koordinazioz lan egitea dihardun kirol sarea dugu. Herri kirol eragile guztiek, udal kirol arloa eta udal alderdiak barne bat egiten dugu eskola kirolaren egituraren ereduarak. Horregatik, babes osoa eman eta sustatzeko asmoz, gure atxikimendu eman nahi diogu Mutrikuko eskola kirol herri itunari. Bukatzeko, eskerrak eman nahi dizkiet, herri itun hau sinatzeko konpromisua hartu duten alderdi eta kirol eragile guztiei. Esan bezala, herriko kirol talde guztiak. Beraien lana, esfortzua eta konpromisorik gabe ez litzaketelako posible izango akordioa eta atxikimendua. Mila esker eta bihotz bihotzez, eskerrik asko hau posible egin dezuen guztioi. Hau esan da, Jon, zehose esateko? Ez, bueno, Gipuzkoako eskora kirola ja urte desentetan, ja markada batzuk, ez dakit, 30 bat urte, gutxi gora bera edo martxan jarri zela Gipuzkoan, ez dakit zehazki, baina bueno, urte asko dira, desde logo. Nik uste dut Gipuzkoa kanpotikan ere eredurgarri izan dela bere kirol eskola sistema dela eta ez dela. Osea, nik uste dut kanpotikan beti eredu bezala jarri izan dela Gipuzkoako eredua. Beti aurren eskubideak eta kirol praktika aurren artean bultzatzeko izugarrizko herramienta baliagarria izan dela, oso ondo funtzionatu izan dela, bere kritikak eta bere akatzak ere eduki aldeu, da hobetzeko beti eduki gauza guztietan bezala, baina guk uste dugu urte guzti hauetan bere funtzio sozial importante bat edo dela, eredu ona izan dela, eta behintzat filosofia horren alde jarraitzen lanean jarraitxo behar deula, eta gu behintzat ados gozonekin. Bai, gure partetik ere zeharo adoz, itun honen sinadurakin, badakigu konpromiso bat eskatzen duela, azteko udalan partetikan, herrituna sinatzerakoan, eta modu nabarmen baten herriko elkarte, kirol elkarteak, eta gogora ipatu nahiko nuke, beraien konpromisoak kasu honetan. Egon zan debate bat, kirol batzordean, pizkate erpinak, itun honen erpinak aztertzen nola bait, ze karo, implikazioak dauzka da eskatzen du, talde bakoitzarekiko, konpromiso bat, hor aipatzen dana beti arazteko. Eta orduan, guk oso modu baikor baten baloratzen dugu, bileran ondorioak eta nolan, kirol elkarteak bat egin duten. Ze errazago da, ez konprometitzea eta, gauzak libre ustea. Guk konpartitzen dugu Jonek azaldu duen bezala, Gipuzkoako kirol eskolan eredu hau. Gure nire seme alaba bintzat parte izan dira hortan, eta badakit, pertsonalki oso modu baikor baten ikusten dut zen nolako helburu eta zen nolako lorpenak izan dituen. Beraz, uste dugu behar bada, udal hau izan daiteke horri baten pizkate ez den nahi esan ere dugorre, baina behintzat referentzi bat, beste dole batzek olako pausoak hartzeko. Uste dugu eredua ona dela. Eta batez ere kompetitibitatean eta parte hartzean oso erizpide interesgarria ditu alako. Beraz, zero dos.
Bale, bosketa jongo ge orduan. Eskola kirola egitasmoari buruzko Mutrikuko herri itunari atxikitzeko aldeko bozkak. Hau batez, hau ere. Lehen esan bezala, 6. puntua iraileako utziko dugu, orduan sartzen gea 7. erregu galderatan. Hor lehen neuke aipamentxo nahi deten, eta gero emango izuet zeuei hitza, baldin badakazu ez zateko. Horre, azkenengo udal batzan, neuki gendun metek motrik eremuaren aldaketa puntualaren espedientia biaraztea onartu gendun, eta orduan onartu zen, udal batzan arazoi gabe. Baina interbentzioa, nire ezkerraldetik izan pixkat, hasieria ez ordua zen. Eta hasiera baten ordua zan hortan nik pentsau noan, 2022an eman zizeun hasieria, hitzarmena zeinatu zanean, 22an, eta 25an eman dugu bigarren pasua, ez? Lehenengo pasotikan bigarrenea 3 urte pasau dira, eta errazoia, ordua zan, ez? Horre, gauza asko egon dira hortartian, 2024a ere alakoa izan da, ni alkate orde honai, alkate jardunean, eta ez da igual arrazoi pixotxua igual, baina nik uste, 24a bai galdu dala, baina nik uste lur jabiak ere, ometek motrikeko jabiak ere hori pixkat ulertu debuela. Baina etzan jun hortik, izan zen pixkat hori, ez? Esaten zen duen, 2015-19 hortan eremu horrekin, eremu horri, duintasun bat eman aitzio zuela eta proiektu bat martxan nahi zala jarri eta EH Bilduk proiektu horrek eremu hortakoa bintzat behin da berriz blokeatu eintzoala eta gainera esan gendula gehu jartzen genean alkatetzan aurrea eramango zala, ez? Eta 2015-19 hortan nizien egotzen modu nauan, irigintzan ere honitzan, azkenengo urte terdixa hola. Eta nik ez nakan irudikapen horrekin insistentzia hundirik eguntzanik, baina nire memoria historikoa ere oso txarra da, atzoko gauzakin ere ez nahi akordatzen da, ordukuakin gitxio. Baina, aktak badoz, eta neu pixka gelditxo nintzen, kezka horrekin, esan ikusten, ikua benetan zenbatian agartun zan gai hori. Eta aktak behirau ditut, plenoko aktetan ez da agertzen, eta irigintzako aktetan agertzen da 3 aldiz. 2015an hartzen dezue alkatetza, normala 15an gaixa ezagartzea, porque, sartzen ganean, irailean azten galanean, eta beste gauza batzuta, ez proiektu berrixeta. 2016an ere ez da agertzen, 2017an agertzen da, martxoan 27an, gai zerrendan agertzen da SR bat burumendi motrik, eremuaren proposamena, eta horre haitxatzen da, ez dut irakurriko osua, baina bai haitxatzen da jabiakin bilera bat egin dela, proposamen bat badauala, etxe bizitza 3 bloke etxeko, tasatuak, libriak, da 2 igogailu, arkitektuak ere esateu erregistrotikan proiektu hori ez dela sartu, baina izan dela pixkate jabiakin bileria, eta hori azaltzen da. Hor, beste gauza batzun artean, azalpen batzuk ematen dira, SR batekin lotutakoak, SR bat eremu horri eragingo diola, lurre industriala, urbanizagarrixa, pixkat hor eztabaidia hauten da, eta gure zenegotzi batek esaten deu, aktan jasotzeko legearen arabera ze pasu eman behar dian, eta adostasun batea iristen bagea ze akordio hartu behar da, no dian. 2017ko martxoaren 27. 2017ko abenduan 18an ertatzen du berriz gaixak, eta gai zerrendan agertzen da motrik pabilloia aurkeztu duten proposamena. Doangoan da proposamen oso desberdina, da autokarabana gune bat ezartzia bertan, eta jarduera hori aurrera eramateko olako eraikin auxiliar bat. Bukaeran jartzen dugu, ez dakigu egikaritzera bideratuko duten, baina, indako konsultaren jakinaren gainean gelditu dira. Eta, ez da geixo agertzen hori inun. Eta gero 2018ko maiatzeko 28an agertzen da berriz, gai zerrendan, motrikeko proposamen berriako jauzin, horrekin akordatzen nahi, gaina bilera hortan agertu zen jauzin hori zertzan, eta, hor bai agertzen dela aktan, EH Bildu proiektu horren kontra dagoela. Hor bai. Ez, horrekin nahi dut esan, nik, suposatzen minorixan gobernatzia ez dela izan behar munduko gauza goxuena, zen maiorixan ere ez da goxua. Eta minorixan, zesanik ez. Baina interes bat baldin bado, proiektu bat aurrera eramateko, nik uste
behin da berriz saiatu behar dela. Eta igual gero beste toki batzutan, igual pasillotan eta asko hitzein zan, baina iregintza batzordean behintzat ez. Eta holako interesa baldin bado, nik uste aliatuak topau behar diala, eta jakin behar dela aliatuak topatzen, eta alderdi batekoak ez badia, beste gai batzukin egin zan bezala. Eta gero esan zan ere, gu aiatzen ginean engo gendula, aurrera emango gendula, eta ez teula eraman. Baina, gauza haundirik ez dakitzein deun. Baina 2022an, lehen esan deten bezala, hitzarmena sinatu zen, hori aurreko legaldixan izan zen, eta oango legaldixan, 2025an, bigarren pasua eman da. Poliki guazela, dure ez dakat. Baina, aurra dihoa. Horixe nahi noan nik esan. Besteik ez. Jon? Bai, eta honi buruz, halko neuke izketanein ordu betian geratu gabe. Eta gaina orduan iban nauan, irigintza batzorde hortan zu bukerako pusketa bat emakarrik, baina irigintza, orduan Jon era ongo zan, irigintza batzordean, eta uste Ruben Xoxu uste da zala bestia zagoena. Bai, eta Jonek beste gunean bere azalpenak eta eman zitxun, baina nahi noan neuk ere behiraua. Bai, baina, eta esan duzun bezala, gauza da irigintza batzordean izketan itzen dena, legealdi hartan, jarri gendu martxan formula bat zela hirukoen bilerak, sarri elkartzen ginenak gauza potoloi buruz izaten etxeko, gero hori galtzen jundana edo gitxitzen jundana. Ni orduan askotan elkartzen ginean, eta jau espazioetan da pasiotik kanpo. Hau izan da rekurrentia eta hemen do kontatzeko txarrekexak, txarrekexak zozela esatiaren. Gauza ez oso hemen publikoan esateko modukoak, baina luz eta zabal izketan ahalko genduke egin gai honi buruz. Eta nahi desunean izketan ingo du, eta nahi desu publikoki eta pribatu nahi desun bezala. Egiz esan gai hau izan da beti oso komplejua. Oso komplejua eta izan du aliatuak topatu behar zian. Bai. Kondutan eko behar zan ere bai, zein zan egoera hortan. Hau da, Zamikoia burumendi eremuan izken gabiltz. Aurreko plenoan ikusi gendun, zenbat zinegotzik ezin izan zenduen bozkatu, zeu bat. Eta orduan, oendikan geixok. Zuk zeu ere ezin zendun, Helenak ere zoan bozkatu, Inigok ere ezin zoan bozkatu, dezenpatuetu baltzoan igual bi alderdizen artean Inigok ere ezin zoan bozkatu, eta beste hainbat zinegotzi zozuen orduan ere ezin zeuenak bozkatu. Jose bere bazaguan, eta bar. Korporazio ordixak ezin zoan bozkatu, puntu honetan. Orduan, majorixak eta ere zian pleno normalaten dozenak. Zeba, hain da ere mua hundixa, hain doz, herriko erdixak hor lur puisketak dakae, eta orduan, interesen batzakan familiarrako dira ezin zuen bozkatu, orduan, udal korporazio erdik ezin zuen bozkatu gai honen inguruan. Hasi hortikan, hortikazioa hortikan basatorren. Baina hori ez baina honen kontra hon zinetela, ere bai. Eta blokatzen hon zinetela, ere bai. Eta honen inguruan aldizut luz eta zabal gertatzen da hemen publikoki beste nahi, baina nebezu gero pribatuan kontatuko dizut, txaskarriok eta danak kontatuko dizut. Baina gauza asko eta luz edoz, azitxa, ternori zela erosi zan, zela saldu zan, ze egoeratan, buruak emaietzen du, badakizu zer badakizu, ezta? Bai, eta egoera hartatikan eratorritzako egoera ezberdinak eta beraman zeuen blokeo egoera horta. Blokeo egoera horta. Eta hori garbi izaten zen, hori ez nabil nia asmatzen, hori bukatu arte. Netan, izan da, eta ez nabil zui kulpia botatzen hori bestia, nabil esaten izan zela egoera bat, eta hiru proiektu ezberdina, eremu baten inguruan batzordea, hiru proposamen eramatia ez da oikoa, esan dezu ez, hirutan bakarren eraman zen duen, ez dauk hirutan eraman genduen, Lur Jabiak hiru proposamen ezberdin egin zoan legealdi hortan. Bai, baina gero etzako jarraipenik etxan inoi ez hor gelditzen dira danak. Ez hor gelditzen dian, ez? Hiruko aktak topauko itxut orduan. A ber, hirukoan aktak ez. Kontua da hor blokeo zagoela eta hor ez da izerrengo hori zan jarreriet, hori adirazizakun haoz behin eta berriz. Orduan hor ikusten zan, zagoela blokeo bat. Baina blokeo bat ez bakarrik gure izafabrekiakin. Blokeo bat baitxe ere, egainaneko ez barkatu. Jesus, Bila Marzo eta Azkiaga ere muokin ere, bai. Azkiaga ere muokin ere, galdetu jozuain harrietakoakin harremanetan sostela, ber erosi edo zetan gabiltzen. Galdetu jozue, zenbat aldiz, zenbat proposamen ekarri duen udaletxe legislatura hartan. Zenbat proposamen. Hotela bai, hotela ez, hitzarmen bat zeuken egin zeuen, kafe antzoki bat bai, kafe antzoki bat ez, bloke bat egin ditxienak, 2 blokein, 3 blokein, bat ez egin, mila proposamen ekarri zeuen, eta ez ginen
ez ginen sartzen eztabaidatzea, proposamenak egokisak zian, ez zian egokisak, hau aldatu behar da, hau sustentzeko eskatu behar da, ez, jazan ez porez, eta ja, ez zauan moduikan hor izerre ateatzeko. Izan zen 4 urte irigintza ikuspuntutikan, jakinda minori izango zela, izan zen blokeo egoera bat. Ez, guri fabrikian eremua, bizik eta eremu danak, eta hor esan egon moduikan izea aurrera ateatzeko. Baina, bueno, ulertu behar da, bale, minori izango zen, eta udala hauteskundeak emaitza hori eman zegoen. Bai, jazta, hori hona hartzen, ez nu jai hortara. Eta gero gisa da, legislatura hontan, hitzarmen ematen dezuela aurretikan, baina aurreko legislatura ere badone, eta zan, aurreko legislatura ere irigintza lotikan esan da, araua berrikusten hasiko ginala eta bar, 6 urte pasatu dira, eta ez gara indikan berrikusten hasi. Hori aurrekoan ere izan zen duen, baina aurreko legaldixan, lehenengo pasua hitzarmena 25an izan zen, aurreko legaldixan zen, bale, zeo zein zen, lehenengo pasua, oangoan bigarrena. Eta gaina, gauza ondala judizializatuta, orduko alkatean kontra denuntziak kereia kriminal bat jarri zan, eta bar, zamen gauza asko doz kontatu aldeunak. Bai, eta gero urrengo legislaturan alkate bertze sartu zanean, hor eukizoan Lurjabiekin, horlako elkarrezketa pribatu batzuk, gugu sekula ez ginena presente izan, eta hitzarmen hau sinatu zen, akordio bat, inzuen Lurjabiak eta alkatiak. Alkatia baldintza bezala jarri zuan, kereia kriminal hori kentzeko eta kendu zuan, Lurjabiak. Baina mendoz gauza asko, ez dienak publikoki sekula esan, baina esaten hasizko gauza asko kontatu aldeunak. Baina 6 urte hontan, egisa da, irigintza lortikan, udaletxian, eta ez gure izan fabrike bakarrekan, baizik eta orokorrian, entreke lehengo 4 urteko blokeoa, gehi, 6 urteko inakzioa, oza, guaz, ja, 10 urte, Herrixan izain gabe. ez, irigintza arluan, irigintza planeazio urbanistikoan nabil ezaten, nik ezaten, herrixan obra asko eta gauza asko india, baina gauza da obrak eta gauzak etxen dianak, eta beste gauza da, planeazio urbanistikoa dala epe luzeako aurreikustea herrixa diseinatzia, eta irigintza, beti izaten dugu, irigintza arauak, oain hasitza ere, minimo 8 bat urteko piezkatzen dugu. Hau da, mutriko ja etxe bizitza gehiago ezin daunean egin, oso zaila izango da, urte batzuk ongo de hor, desierto batzuk, denporaz ez dielako planeazioak egin. Planeazio denporaz ez etxen eduzan etorkizunean, eukiko dula gabeziatzuk eta arazo batzuk, txoko lanak ez etxe horren, ez gozela dana, esaten da, dana gaizki ez dago gutxi hori, baina irigintza arlotikan egisa da, bezamortu bat bizitzen deula, ez dala gauza asko aurreatea, eta horrek etorkizunean ez epe motzea, baina epe luzea gora, bere ondorixok eukiko dela, baina horlako atakako horrek ez gondun, horla ofenditzeko ere irutzen zate, atakia eta ofenditzia eta igual ez daki bazan, baina neu ere galditxun izan kezka horrekin, eta zan, lehen esan deten bezala, memoria historikoak tetan do, justo irukuak ez, baina irigintza aktan behiratzean, insistentzia, olako handixa ezatiruritxu. Nik 3 gauza nahi dut esan. Lehenengo, arauak ez diazti gure legislaturan bez, zuen legislaturan bez. Nahi dut ez? Ez da zi. Gurin bez da zuen inbez. Paseatxi, gai bat alako eta betirak agolako oztopon bat. Bueno, aurten urti bukaderako azten gazen. Hori bat. Bigarrena, blokeu. Ze blokeo? Esan gotut bi eremu. Onzabe izaten azkiadako eremua. Azkiadako eremua. Ondiokan planteamento bat, ona ekarri bien planteamento bat, euran hartin ezin ulertu. Ez ben ekarri planteamento bat honekin, marzokin, adostute. Ez da bekarri batik. Eta gaur egun inbe ikustezu ontsetu zerostea, bera eremu. Orduan ez dugu, arrazoirik ez dugu orduan. Orduan geu, kontratiztakin, udala, konpontukora, hartuko egin goru hitzarmena, alan ero bestelan. Onarte ez da bekarri gauza ofizialik. Euran hartin ez zelako entendiuten. Bitxen bitxartin, planteatezkun, hori batzuk, planteamento batzuk, guk lehenengo gutik ez genuen onartzen. Arau zuzio dezutan, markatzen bezala, 2 bloke. Gune genuen, eurakin harremanetan jarri, ontsi gabizen bezala. Berde gune gehiagoa eta etxe bizte gitxiagoa. Asi ez, blokeu, inundipez, porque gu honginan bertan, antzokisa dela, igu gaiu dela, eurakin lotu naxan. Baina blokeu, inundik inoa ez. Eurak espara bekartzen una proiektu bat, hor gelditzen da. Ez, blokeu, inonabez, guri ez bentsat. Eta gero, besti motrikena, esatezu, hor gauza, zikina gauza, ez da zehatxik izatezun. Esan gotu gauza bat. Ere mure motrik, industrial urbano bat. Azizin bertotik lantzen. Ez da erruna albo baten lagata. Ez da erruna ez da garza ikusirik eta. Orduan, guk hori aldaketa puntuala bitxek, engo genuen, urbanizable. Bale? Ez duzten emoten, no les daban volumen, no les daba dinero. Ez eguan horre kapazidea ikitxeko. Gero ekarri ben, nik iztei zehatxik proiektu bat
autokarabanak eta zaintzailentzako txaleta, eta gauza batzuk, gauza raro batzuk. Hori albo batea laga, hori be mahai gaine etorri izan da. Eta gero, hasi izan, SR1-okin, zati bat hartu, eta hor ja gerokun gaur egunin dana. Eta hori baki hau dano kompleju dana, lehen dezazu bezala, jabe asko, eta zehatzik izan desarrolla hori ba, kompleju dalako. Udala, akordun da hor zerbait lortze mara. Dudabaik, hori dano nahi du hori. Deko degrado bat alako. Baina blokeu, inondik inoa bez. Blokeu, inondik inoa bez. Guk hori nahi dolako desarrolla. SR1-okin ero SR1 gabe. Baina, nondik atatez hori blokeua, nondaz dokumentu gizat da horren kontra gazela ba. Guk hor antzokixe etxeko, etxen genuen planu bezatek, bueno, antzoki bat sartzen non, gero antzokixe horre zintzen besteleko baten, horre biliga urtitan da urtitan. Baina horre maigain eukiro mile planteamento. Eta honek arrela be, SR1-az, nik ez da izelan, adostu, ero ez adostu, ero, bale, udaletxe ekarte mara hori, eta danak, sektore bisak, adostu dira baraz, udalak ez da eukinik zero pegaik, gu bentsat. Guk hori desarrolla nahi duzuen bezala. Baina stopek inondik ino ez. Vale. Bueno, Iñigo, zeo zen. Ni bi aipamen. Lehenengoa, ontxe aritu zeate aldaketa puntual baten inguruan, kasu honetan motoriko aldaketa puntualen inguruan. Gure partetik nahiko ginuna esan, adibidez, pasatu dana, iraia pasatu dana, ongi baloratzen duela talde bezala. Bigarren puntua zen, beste aldaketa puntual bat, lau aldaketa puntu proposatzen zian, eta guko talde bezala ongi baloratzen dugu, erabakisa hartu izana horrek irailera pasatzeko. Usten dugu, lau puntu horrek debateituko deuna, suposatzen de sakonago hirigintza batzordean, nahiko entidade eta nahiko erpin daukatela modu zehatzago baten planteatzeko. Guk bere momentuan bai batzordean eta oraindik defendatzen dugu puntu honek plan generalaren berrikuspenan, arau-ordezkoen berrikuspenean testu inguruan tratatu beharko litzatekela. Usten dugu hor txendoz gure etorkizunero gidealerroak, ez nahi arituko, bere argumentuak joan zen batzordian aipatu zian, eta ni ez ditut berrestuko, baina bai aipatu ze garrantzi daukan arau horrek berrikustea. Badibidez, arau honek, aldaketa puntual honek, behingoz eteteko. Usten dugu ordua iritsi dela aldaketa puntualei pizkat alde batera usteko eta arau ordezko berri batzutan pentsatzeko. Azkenian, aldaketa puntualak dira momentu edo arazo konkretu bati aurre egiteko hartzen dian neurria, gure ikuspuntutik behintzat. Eta usten dugu dakatela, kasu askotan dakate gabezi bat, dela EP luzera begirada falta, ikusten dugu. Usten dugu, iritsi dela momentua, guk zen nolako herrisa nahi deun, zen nolako mutriku nahi deun, eta hortan, azkenian erakusgarri handiena izango da momentu hau. Arau ordezkoen berrikuspena. Jakin badakigu, planteatzen dana, bigarren puntu honetan, mobitzu dana iraia, dela prozesu parte hartzaileak martxan ipintzeko. Hala ere, debatituko dugu, gaian, modu espezifiko gai bakoitzaren inguruan, baina ikusten dugu, bere tokia dela, arauen berrikusketan bestela, uste dugu gure ikuspuntuetan gaudela ipintzen partxeak mendik ara eta ez digu uste dugu urrengo belaunaldiei zor digula zerbait asko finkoagoa. Eta hau albo batea utzita, gai hau, gero sokomotorraren inguruan, saioak aipatu dugu inkestaren kontua eta joan zan urtean uste debate antzerako bat izan genuela batzorde baten, osoko bilkura baten, eta gu nahiko genuke luzatzea debate orokor baten beharra sokomotorraren inguruan. Zeuka, saioak aipatu dugu, ikusmira ezberdinak, inkestak azaltzen duten bezalaxe, dauden
Guk ere, gure talde barnean bebai, gure debatea dauzkagu, eta ikusmira ezberdinak dauzkagu, usten dut momentua iritsi dela, 2005 honetan, ja, nahiko denbora pasatu da, eta modu orokor baten, eta hausnarketa orokor bat merezi dela gaia. Ez dugu usten, egon beharko geanik urtez urte bat, sokomotorra bat, 2, 3, usten dut, pentsatu behar dela gaiaren inguruan modu, ze nolako sokomotorra nahi daun, ze pentsatzen dugu sokomotorra buruz, eta ze etorkizun nahi daun gai honen inguruan. Horregatik, gure proposamena, hori, debate hori irikitzeko. Gure momentuan, erreferendum baten alde agertu ginen, eta, oin nahi duguna da bintzat, debate hori irikitzea, hori zan, bigarren hausnarketa. Inigo, aldaketa puntualena, igual konfunditxutu dago nahi, baina, aldaketa puntuala nik uste partxe bat baino eixo da. Porque azken finean, Inigo, aldaketa puntual hori ezinbestekoa da gero arau orokorretan gelditzia. Nahi esan, aldaketa puntuala etxen dizunean gero arau orokorretan hori kontemplatuta gelditzu behar da. Gero arau orokorretan ez dugu balixo aldaketa puntual hori ez kontutan eurtzia. Horretxo esatet ez dela partxe bat, erdera esaten bezala salir del paso. Da aldaketa puntual bat, gero arau orokorretan mantenitzen dana. Eta gero araukorretan ni posi noi debate honekin, porque azken finean ikuste detena da danok ikusteu arau orokorrak aldatu behar diala. Behan du gabiltz? Gu, zuek, danok. Baina ezinbestikoa dana da martxan ipintzea. Eta ze badan ere, eta guai legea, porque espalimaru martxan ipintzen aldaketa puntual honek ezin dia gauzatu. Orduan, aldaketa puntualak ez dia partxiak, ara orokorretan gelditzuko horia, eta bigarrena, aldaketa puntual horrek ere ipintzeko martxan, ara orokorrak abian ipini behar du. Horixe bakarrik, eta sokan motu dena, kontutan eukikora. Ez aio? Behar bada ez nahi esplikatu ongi partxeoen inguruan. Nahi noan, partxeo esan nahi nuena da, gai konkretu bati, konponbide bat topatzeko, edo irtenbide bat topatzeko neurri bat bezala hartzen dut. Dudai gabe jasoin behar dute, horretik dira aldaketa puntualan jasoin behar dute. Nik barkau, hitz hartuko ez, hirigintza batzorde hortan nion hitzan. Eta puntua, 6. puntua kendu da, batzorde hortan erabakizalako urrungoko udal batzera emango zala, kontutan hartuta hirigintza bat egongo zala. Hirigintza batzordeik ez da egon, eta uste ez dela momentu hirigintza batzordea hemen itxeko. Hirigintza batzordean hitz egin guzti honetaz, zehaiga debatia eramaten, hirigintza batzordean eraman berdan, urrungo udal batza baino lehenuo, gaurko egunean kamaran aurrian. Orduan, iruditzen zait, 6. puntua kendu, eta gero erregu galderedan, horren inguruan bueltaka ibiltzea ez dakala inongo zentzuikan. Ni beste gai bat, ez da horren inguruan. Baina, bai da Goriza fabrikan inguruan. Aurreko plenuan, esanoan, hitzarmen hori sinatu zuenean udalak, konpromisoa hartu zala, horre txekin bitxartean, provizionalki aparkalleku bat eitxeko. Bere momentuan esan dut, hori alkatiak, aurreko alkatiak adostu zuan hitzarmen batean zen, gero onartu genduna. Eta hor, barkatuko duzu, baina justo daka pantaiaz bat erderaz bakarrekan euskeraz ere bado, baina artikulu bat ez aldi bada, Baina hor, hirugarrenak esaten dugu. La propiedad asume frente al Ayuntamiento de Mutriku el compromiso de proceder al derribo de la edificación industrial e instalaciones auxiliares existentes, habilitando el solar resultante a modo de aparcamiento público y provisional. Dichas actuaciones se acometerán con motivo de la incoación del expediente de modificación puntual de las normas oficiales referido al presente convenio. Hau da, momentu hori ja, la incoación del expediente ja aurreko plenuan onartu gendun, ja tramitea onartu da. Orduan guk uste dugu, eskatu behar zuela Lurjabiai, momentu hontan edifizio hori botatzeko. Diario Baskon, ateazan artikulu baten, Lurjabian hitzak edo jasotzen zian, eta nesaten zan, aldaketa puntuala onartutakoan, behin onartzen danean orduan botako dela. Guretzako horrek ez da zentzu hondirik, behin onartzen danean etxiak ingo dia. Hemendikan 2 urtera edo 3 edo dana delakoa. Baina, orduan bere momentuan hemen salduzakuna lortu zala aparkamentu provisional bat herrixantzako onura bezala, hola balitz ez dela oso efektiboa. Izazanetik ekoan baimena ia horitzeko.
Dokumento bat falta zakuen sartzia udaletxean, sartu deue, aztertzeko hori. eta emango iso buelta bat, eta jarriko geha martxan. Esan eran oso nizela, periodikoen artean zoan, ja behin, aldaketa puntuela onartzen danean, oda, mendikan, ez dakit, bi urtea oda denalakoa, orduan botako dala, eta aparkamentu ingo dala, horrek ez dakala logikekan, eskatu hartzakola, bota, oain botatzeko, ia prozementua, zidan, bere kompromisoa erakusten. Alare, aprobetsatuko ere esaten, hori da. Olaia artek bi kontzertu eman behar ditxula, bai, tamaiketan da bestian mabixetan, orduan, bueno. Eskatzen du hori, hortan mantentzeko udalan jarri den egitezan. Eta bestetikan, zoako moturrona, egisa da, inogok ere aipatu deu, gure bizka luzein zakula, gisa da batzordian bere momentuan eman ziala honen inguruko datuak, erakutsi zian, eta gai hau jorratu izan dela, eta eskatu izan zakula alderdi bezala ere gure posizio bat markatzeko, eta ez deula guk nahi izan, guk ere beritzi desberdina dakolako, batzu zokomoturan aldekoa dira, gustatzen zako beste batzuk ez, eta alderdi guztitan, eta berriko familia guztietan pasatzen den bezala. Da gai bat, sensibilidade asko pizten doanak, eta, iruditzeko alderdi bezala, beste nahi, herritxarrei hitz eman zako bere momentuan, inkesta bat egin zan, gaina herritxa jai, pilpilian zagunean, eta basagonean gai uneko, interes bat, orduan, herritxak hitz eman zako momentuan, guretzako zan, herritxar, hortekan artea dien emaitza horrek publikoein, eta horren arabera erauke bat hartu, orduan, guretzako izan da pizkatori, urtebete behandu kaleratuko dira inkesta horren emaitzak, eta guk uste gendun lehenu ere altzalain, beste gai danekin izan bezala. Urtero etxen dian balen jaixen balorazio inkestak, eta gero publikatzen dira emaitzak, OTAN sistemian inguruko inkestak etxen dira, eta kaleratzen dira emaitzak, portuen ingurukoak ere indira, eta kaleratu dira, hau da, ondo ikusten deula, eta bihar asko ikusten gendula, herrixai devoluzio bat etxia, jakin hitzean baten zakuen, devoluzio batein zer erten doan, eta hortan oinarritzuta, gero erabakizak hartu, orduan, guk ondo ikusten dugu. Hori, zimaz, komentaixo bakarrekan. Geixo, punto honetan, erregu galderatan, batematek zehoze? Ez, maitxik? Orduan, amaieria emango iseu plenuai, abuztuan ez tegu plenoikengo, ondo pasau danok oporrak, eta iraian ikusiko gara berriz.